Bai. Zarataz deitzen da, 20 urte bete dituzue, oso kontentu zaudete, baina claro, lan asko dago. Asko, aldez aurretik planinak egiten ditugu, urtean zehar azten gara pentsetan ia zelan bideratuko dugun, egin nahi ditugu gauzak. Azten nagusian goizian goiz azten zarete, ezta nola antolatzen da txosna bat? Bueno, lehenengo txanda zazpiretan, goizeko zazpiretan azten da, bai, eta hori da garbiketa txanda. Hau da sarrera. Hau da sarrera, bai. Eta txosnaren tripetan sartzen ari gara. Hori zebera, orduan, ate honetatik barrura konpartzakideak. Zenba jende biltzen da barra honetan lanean gauean? Bueno, txanda desberdinak dira, asteburuko txandak potentiagoak dira, batez ere gaueko txandak. Pues igual hemen behar dira, pues 8 pertsona edo 10. Aurten aste nagusia ondo dijua edo jende animatu da, dirua gastatzen du edo krisiarekin eta ni garbiketa txandakoa naiz eta bakarrik esango dizut gauza bat. Zikindu berdin. Beste urtetan, egun batzuetan, etortzen nintzen erakoia, pues igual kamarak beteta zeuden, barra nahiko txukun, eta aurten, osea, kamarak utzi, kaidalentziak leku guztietatik, eta aurten zoramena da. Bueno, orduan seinale ona da hori, ez? Bai. Hemen daukagu biltegia edo. Orduan goizetan, hasiera baten jasotzen dugu hortik dagoen guztia eta jazten dira etortzen hori probedoreak. Pues likoreak, refreskoak, garagardoa eta hori topera betetzen da egunero. Bueno, saiatzen gara minimo bat mantentzen. Kanpoaldean hemen terrazatxo bat dezala daukazu, ezta? Bai, txoko pribatua edo. Ikusten dozunez, hemen ez dago aterperik, beraz, bueno, eguraldi hona egiten badu, pues, bueno, hemen ere egon gaitezke maitxoetan eta lasai. Hemendik musika kontrolatzen da, daukagu oso pertsonak egokiak jende animatzeko eta horregatik txosna, pues, bueno, beteta egoten da. Baize, Edurne, oso garrantzitsua da musika ona jartzea txosnetan, ez da? Behar dena. Daukagu, bueno, pues, sukalde baten behar den iaia guztia. Labajeia za falta zaigu. Hau ez da gogorrena. Gogorrena da holan eskegita geratzen zarenean, eskatzen da benean zeo zerreta ez dauko zunean, ez dozula nola aurrera atera gauza. Egin eta listo, amaitu egiten da, eta bihar berriro.